Grabatzen ari garen unean gaueko ordu bata 25 gutxi diren honetan, jada gaur esan behar dugu jokatuko dela Kopako finala hain zuzen ere Atletik eta Mallorca izango dira nor baino nor gehiago, lehendabiziko aldiz jokatuko da final hau Errege Koparen historian eta guk honen atarikoa. Egingo dugu lehenik eta behin gogora ezagun Atletikek azken norgehiagoka ligan 2-0 galdu zuela Real Madriden aurka, Mallorcak berriz Valentziaren aurka usna berdindu zuela eta finalerdiei dagokienez Atletikek batetik Atletico Madrid al guztiduna kanporatu zuen, bi norgehiagoketan nagusi izan da eta Mallorcak penaltietan irabazi zion Realari. Bi taldeak merezimendu oso ziritsi dira Kartujako final handi honetara eta guk apur bat norgehiagoken gakoak emango ditugu edo behintzat ematen saiatuko gara. Lehenik eta behin gogora dezagun Atletik irtengo dela favorito, hori nabarmena da, ligan sekulako denboraldia egiten ari dira, kopan ere ia norgehiagoka guztiak nagusitasun handiarekin atera dituzte zurigorriek eta bihar teoria mailan favorito aterako dira. Zer gertatzen da eta normalean ez naiz horrelako bideoetan hauek esateko zalea, baina kasu honetan Mallorca bera presiori gabe irtengo da bihar Kartuja futbol zelaira eta alaxe dio esamoldeak edo inoiz ez zaitez fidatu presiorik ez duen batengan, inoiz ez zaitez fio presiorik ez duen batengan, eta hori da bihar Mallorcaren kasua. Javier Agirrerenek sekulako Errege Kopa egin dute, Girona eta Reala bezalako bi talde kanpoan utzi dituzte eta biharko norgehiagokara gozatzera irtengo direla esan daiteke. Bi taldeek oso jokamolde ezberdina dute eta horregatik pixka bat norgehiagokaren nondik norakoak hartzen hasita edo Atletik noski favorito irtengo da, baina favorito izateaz gain jokoaren ekimena ere zurigorriena izango dela esan daiteke. Sekulako jokoa lortu du Ernesto Valverderen taldeak, lehengo urtetikan ikeragarri hobetu dute jokalariek, bai taktikoki, bai fisikoki, aurten gainera Euskarri bikoitz bikaina osatu dute, kasu honetan Prados eta Ruiz de Galarretarekin osatutakoa, eta horrek kanpoan utzi ditu esate baterako Mikel Vesga, Ander Herrera edo Dani García hasierako hamaikakotik. Biharko beste berrikuntza bat, ziur aski, Julen Agirrezabalak bere lehen finala jokatuko duela, aurrekoan Unai Simonek jokatu zituen Reala eta Bartzelonaren aurkako final horiek, aurten lehen aldiz Julenek aukera izango du, beraz beretzako ere data berezia zalantzarik gabe. Eta partidan esan dugu Atletikek dominatu egingo du ziur aski eta Mallorca kontraerasoaren bila irtengo da eta atzean sendo jardutera. Horren erakusle edo islagarbia da Mallorcak erabiltzen duen atzealdea. 5 atzelarirekin jokatu ohi du, 2 hegaleko jokalari oso erasokor, horrek 3 atzelarirekin eurei estaldura egiteko beta ematen die, eta hortik oso garrantzitsu izango dute bai Nico Williamsek eta bai Iñaki Williamsek zuloak bilatzea, ezinbestekoa izango da bihar batez ere Williamsetaren artean gazteenaren kalitatea barrurantza sartzeko, eta horren aurrean ez du aurkari erraza izango izan ere Pablo Maffeo bezalako jokalari bat izango du bere aurrean, eta horri gainera zer gehitu behar zaio? Mallorcak erasoan duen arrisku hori. Behar bada zelai erdian ez dituain jokalari erasokorrak, ez dituain jokalari abilak, bai Dani Rodríguez
jokalari azkarra da, abila, Sergi Darderrek ere edozein momentutan susto bat eman dezake, baina batez ere azken hilabeteetan hobekuntza ikeragarria egin duten bi jokalari ditu Mallorcak, batetik Larin eta bestetik aurkezpen handirik behar ez duen Vedat Muriqi. Horregatik hor Mallorca askotan eurak bilatzen saiatuko da, Muriqik edo Larinek baloiak jaitsi eta bizkarrez kontrolatu, eta horretarako hala ere Atletikek baditu jokalari onak, jokalari indarsuak, esate baterako Dani Bibian eta Aitor Paredes, ligako atzealde fidagarrienetako bat dela esan daiteke, bi hauek osatzen dutena, eta Larin eta Muriqi gelditzeko atzealde bat baldin badago ligan, bi horiek osatzen dutena da. Esan bezala, gaurkoan jada finalaren egunean sartu gara, gero partidaren ostean edo bihar hobeki esan da, norgehiagoka gaueko 10etan baita analisia izango duzuen oski Kirolunea kanal honetan, bitartean on izan, agur!